Haupa, hau Teknopataren txokoa da, eta gaur SwiftKey teklatu virtuala erakutsi nahi dizuet. Gaur egun telefono eta tablet askotan honelako teklatu virtualak aurki ditzakegu. Pantailaren gainean marraztuta agertzen diren teklatuak, ezta? Testua ondo eta akatsik gabe idazteko laguntzara izaten dute, testua horrekusteko sistema, eta sistema horiek hiztegi batean oinarritzen dira, erabiltzailea zer idazten saiatzen ari den asmatzeko. Azken belaunaldiko sistema eragileetan behintzat ez dago oraindik ez zegoen oraindik euskarazko hiztegirik teklatu virtual hauetarako, eta ondorioz, pantailan ikusten duzunaren moduko istripuak gertatzen zaizkigu sarritan, ezta? Makinak ulertzen du gazteleraz edo beste hizkuntzaren baten idazten saiatzen ari garela, naiz eta gu euskaraz aritu, eta orduan euskaraz idazten ditugun hitz guztiak erdarazko formetara eramaten saiatzen da, ez? Eta, ondorio argia da, testu txukun bat idatzi beharrean, ikusten duzunaren moduko desastre geratzen direla. Gaurkoan gabezia horrekin apurtzera datorren proposamen bat erakutsi nahi dizuet. SwiftKey du izena eta Android gailuetarako teklatu virtual bat da. SwiftKey bi bertsio ezberdin ditu, bat telefonoetarako eta beste bat tableterako gailuetan instalatzeko, eta bi ezaugarri nabarmen edo. Lehenengoa, 28 hizkuntza ezberdin ezagutzen dituela, tartean euskara, eta bigarrena, erabiltzailearen idazteko estilotik ikasteko kapasa dela. Zenbat eta gehiagotan erabili, orduan eta zehatzago egin ditzake aurreikuspenak SwiftKey delako software honek. Baina, honena zuzenean ikustea. Goazen marketera, Androiden aplikazioa den dara. Ia zabaltzen dan, hemen dator. Eta, bilatuko dugu SwiftKey. Ikusten duzuen ez aldez aurretik ere idatzita daukat. Bi bertsio agertzen zaizkigu, lehenengoa, erosi beharrekoa, eta gero probako bat, doainik instalatu daitekena, hori probatuko dugu. Instalazioa bukatu dugu, baldintza legalak onartu, eta, hemen lehenengo ajusteak edo. Lehenengo eta behin gure hizkuntza aukeratzea, hemen dago 28 hizkuntza famatu egin zerrenda, tartean, sorpresa, hemen euskara, hoize aukeratuko dugu. Nahi badugu, beste bi ere aukeratu alditugu gero. Gero aktibatu behar dugu SwiftKey sarrerako metodo gisa. Horretarako programak berak Androiden preferentzietara eramango gaitu, hemen gadoz. Hor sarrera metodo ezberdinak, tartean, instalatu berri dugun SwiftKey. Atzerako botoiari emon, hirugarren pausua. Defektuzko sarrera edo SwiftKey bera izan dadin adirazi. Laugarren pausua gure tekleatzeko estiloa zehaztea da, ia nahiago dugun presizioa ala azkartasuna. Eta amaitzeko pertsonalizatu aldugu hiztegia gure kontu sozialetatik eta Facebooketik, Gmailetik, Twitterretik eta SMS-etatik ere ikas dezake SwiftKey zer idazten dugun. Hori gero ikusiko dugu. Eta printzipioz honekin prest daukagu funtzionatzeko. Lehengo testo berdina sartuko dugu berriro, baina orain SwiftKey eta euskara aktibo ditugula. Eta bi alde nabarmen igarriko dituzue lehengorekin konparatuta. Lehenengo eta behin, teklatuaren gainean agertzen zaizkigu SwiftKey iragartzen edo aurreikusten dituen hitzak, ezta? Horrela, aurreikuspena ona baldin bada, ez dugu hitz osoa zertan idatzi. Bakarrik hitzaren gainean klik egin eta berak automatikoki idatziko du. Eta bigarrena, eta gehien eskartzen dena, hitz horiek erdarazkoak ez, baizik eta euskarazkoak direla. Euskararekin batera gehienez beste bi hizkuntza ere eukin ditzakezue aktibo aldi berean, eta hasieran apur bat nahazten bada ere, harrigarria da zeharin ikasten duen programak noiz ari zaren hizkuntza baten eta noiz bestean, ez? Imaginatzen dut testu inguruaren arabera edo bereiziko duela.
Amaitzeko errepasoarin narin bat egingo diogu SwiftKeyren ezarpen ezberdinei. Lehenengo eta behin hizkuntz profila daukagu, zaberena, baizik eta, ze hizkuntzatan idazten ari garen. Nik euskara daukat hor gaituta, behan agertzen zai disponible dauden beste guztien zerrenda. Gaztelera aukeratuko dut, hori ikusten duzuen nola deskargatzen ari dan. Eta horrekin batera, esan dizudan moduan, ingelesa ere erabiltzen dut. Hortxe jarriko diot, deskargatzeko. Behin deskargatuta daudenean, hemen goian agertzen zaizkit, markatuta zein dauden aktibo gehienez, esan bezala, 3. Bigarren aukera pertsonalizazioa da. SwiftKeyk aukera ematen digo gure sare sozialetan sartu eta bertan ditugun jarioetatik gure testuak irakurri eta gure idazteko estiloa edo ikasteko, ezta? Kontua erraza da sare bakoitzean sarbidea eman, gure erabiltzaile eta pasahitza sartuta, eta tita baten egiten duena da, hori gure RSS jarioa irakurri sare bakoitzarena, eta bertako hitzak nolabait gure hiztegian txertatu, hurrengoan erabili behar ditugunerako hortxe eukiteko. Bigarren aukera multzoa itxurari dagokio, lehenengo eta behin ze itxura eman nahi diogun teklatuari berari, gero, teklan disposizioa ere hor daukagu, gero, estadistikak ere baditugu, ikusteko zenbat tekleo horrezu dugun SwiftKey erabiliz, eta azken posizioan hor, aukera aurreratu batzuk, ez da puntu automatikoak ala ez, eta bestelako aukera batzuk. SwiftKeyk 3-4 euroko prezioa du, baina doainik proba daiteke, eta nire gomendioa hain zuzen ere horixe da. Doako probako bertsioa deskargatzea, egun batzuetan ibiltzea, eta gustatzen bazaizue, zuek erabaki erostea merezi duen ala ez.